Elordi Madrilen aurkezle lanetan ari zen, 2013ko urtezarrean kanpaikadak aurkeztu behar zituen. Ondo sentitzen etzelako larrialdietara joan zen, eta leuzemia diagnostikatu zioten. Gurekin da Elordi García. Kaixo, Elordi. Kaixo, arratsaldeon. Eta sartzerako ikusten dizugu eskuartean liburu bat duzula. Bai. Hitz egingo dugu aurrera xeago liburuari buruz, baina erakutsi zaiguzu zein da? Erakusten dizuet, Imparable hasta la medula jarri diot izenburua, ezurmuineraino geldi ezina bezala itzuli ahal izango genuke, eta el cáncer como aprendizaje de vida. Ez, askotan ikasgai bat delako gaixotasun bat bizi izatea. Eta berehala hitz egingo dugu ikasgai horiei buruz eta zure liburuari buruz. Nola zaude osasunez orain, Elordi? Orain ondo, eta ezin naiz kexatu, ze amets bat betetzen ari naiz, liburuarekin oso gustora nago, eta proiektu honetan bolkatuta nago erabat, eta egia esan, azkenean gaixotasun hauetik pasatzen zarenean, naiz eta bigarren mailako zertxobait gelditu, ez gaude euneko eunean, baina pasaretena pasata gero, nik esango nuke, oso gustora nagoela eta oso pozik gelditu naizen bezala geldituta ere. Egin dezagun pixkatxo bat atzera, Elordi, jendeak ere uler dezan zertaz ari garen. 2013ko abenduan zu ospitalera joan zinen, ezta? Gaizki senditzen zinelako. Bai, larrialdietara joan nintzen, aurretik joan nintzen nire medikuaren gana ere, baina nik estresari botatzen nion errua, nituen muskuloetako minak eta nekea handia sentitzen nuen. Eta orduan, medikoana joan nintzenen, esan ziten, erlaxante bat eman ziten, eta ikusten nuen niri ez zitela bat ere honik egiten horrek, zitzaitala mina pasatzen, nekea ere ez, eta azkenean, mareo bat izan nuen erosketak egitea joan nintzenean, eta esan nuen, badago zerbait ez doana ondo, ez? Neuken hor ahots bat hola esaten zidana, ez dago zerbait ondo zure gorputzean, Elordi, eta larrialdietara joan nintzen, eta analitika bat egin eta ordu mordoxka bat itxaron ondoren, esan zidaten angelitu barko nintzela gaua pasatzen, eta observazio gela batetara eraman ninduten, eta etorri zen hematologoak esan zidan zure odolean ez dabil zerbait ondo, leuzemia izan dezakezu. Eta aurrengo goizan egin zizkidaten froga gehiago, eta hor. Eta hori egunean bertan, Joan, eta egunean bertan eman zizuten informazio hori? Bai. Zu bakarrik zeunden, orduan? Bai, arratsaldez joan nintzen, larrialdietara, eta ordu mordoxka bat itxaron nituen, lagun batekin joan nintzen, eta esan zidatenen gaua han pasa behar nula, lagun harrek ere Maite izena du, Maitek ere nerekin pasa zuen gaua observazio gela hartan, baina bai, izan zen, larrialdietara joan, ez dezula espero ezer olako zerbait esango dizutenik, eta bai, goizetik gauera aldatzen zaizu momentu batetan bizitza. Zeni aurkezten ari nintzen programa bat goizetan, telebistan, Gaztela-La Mantxako telebistan, eta lehenengo gauza izan zen deitzea, ez? Telebistara deitu, bihar ezin naiz lanera joan. Eta badirudi luzerako doala. Zuk leuzemia hitza entzun zenuenean, zesan dugu ez zenuela inundik inorare espero, zer etorri zaizun burura? Egie da, leuzemia esaten dizuenen, ez dakizu lagarbi ez da zer dan, minbizia dela bai, baina zer etorriko zaizun, zer esan nahi duen, ez dakizu, pasatzen den arte ez. Nik lehenengo pentsatu nuena eta egin nuena izan zen telefonoa hartu, Madrilen nengoen eta izan zen etxera deitu, Lazkaora deitu nuen. Amak hartu zuen telefonoa eta esan zidan lasai, gaueko autobus hartuko dut eta joango naiz Madrilera. Eta hurrengo goizan, aurkeztu zen ospitalean. Baina minbizia esaten dizuenean berdin da leuzemia den edo beste dozein minbizi mota egia da heriotzaren presentzia hor gertu nabari duzula, ez? Eta hasieran gainea, nik uste hasieran danak ukapenetik hasten gehala. Nik esaten nuen, analitika hauek ez dira nireak. Emaitza hauek ez dira nireak, beste batenak dira, nahastu egin dira. Eta hortik abiatuta, ukapen horretatik abiatuta, gero etortzen den galdera da zergaiti niri. Beti zaindu izan naiz, zergaitik niri tokatu zaitau.
Eta horrelako galderak egiten ditugu horrelako gauzak gertatzen zaizkigunean, eta azkenean horrelako gaixotasun bat ere loteria bada, orduan, zergaitik zuri ez. Eta zure bizitza berrian hezurmuina hitza ere agertu zen. Bai, hasieratik esan zidaten kimioterapia zela nahikoa izango eta hezurmuin transplante bat beharko nuela sendatzeko. Eta, bueno, sartu zidaten hasiera batean hori aldaketa ikaragarrizkoa da, zeatik leuzemia diagnostikatzen dizute eta hurrengo egunean isolamendu gela batetan sartu ninduten eta hor egon behar izan nuen hilabetez. Eta hor esan zidaten kimio eman ostean hezurmuin transplantea ere beharko nuela. Eta orduan hasten dira bateragarritasunaren bila. Bai, hor anai arrebengana jotzen da lehenik, ez da? Bai, anai arrebek izaten dute aukera gehiago bateragarriak izateko, baina hala ere portzentaia oso bajua da, 25-30% portzentaia da. Eta nik esperantza guztiak neuzkan, nire aizpa nirekin bateragarria izango zela, politia iruditzen zitzaidan baita ere, bera izatea niri bizia salbatuko zidana, eta uste nuen hortik ere harreman bereziagoa izango genuela, baina 25% oso kopuru txikia da, eta azkenean ez ginen bateragarriak izan. Eta orduan, emaile erregistro batetara jotzen da, borondatezko emaile baten bila. Eta erregistro hori, Josep Carreras Fundazioak sortu zuen 1981 urtean, estatu mailan. Eta jo zenuten bertara, eta aurkitu zenuten, ez da? Emaile bat, zuretzat hezurmuina. Bai, sare hau, munduko beste sare guztiei lotuta dago, erregistro hau, eta orduan horrek esan nahi du, hemengo gaixo batek edozeinen hezurmuina jaso dezakela, munduko edozeinena, eta hemengo hezurmuin emaile batek munduko edozein gaixo salba dezakela, ez? Eta nire emaile alemaniarra da, orduan esan zidaten 42 urte zituela, eta 80 kilo pixatzen zituela, beraz, alemaniar haundia zela, ez? Eta, bueno, azkenean, esaten dizutenean emaile bat duzula, hor ere bi emozio desberdin izaten dira, ez? Jendeak pentsatzen du poztu egin behar duzula lehenik eta behin. Baina niri ja esan zidaten leuzemia etzela gelditzen, leuzemiaren arrastorik nire gorputzean, ez negoen ja ospitalean, rekuperatzen ari nintzen, eta esan zidaten emaile bat aurkitu zutela, lehenengo gauza, da, nik ez dut nahi berriro ospitalera itzuli, ez? Zertarako behar dut trasplante bat, ja sendatuta balin banago, ez dut berriro hortik pasa naiz, berriro isolamendu gela batetara joan beharra neukan, berriro hilabete egon ingresatuta, trasplante bat suposatzen duen goraberakin. Bai, eta trasplante bat ez da edo nolako kontua. Hori da. Eta gainera, mediku guzti hori esaten nien, baina ni ondo nago, zertarako joan behar dut trasplantera, ez? Eta esaten zidaten, elordi, trasplantea bai edo bai, ez daukazu beste irtenbiderik. Eta, bueno, orduan ja, hasten zea pentsatzen, azkenen, nire aizpa ez da nirekin bateragarria izan. Inolako harremanik ez dezun pertsona bat aurkitzea, zurekin bateragarria dena ere, mirari bada, eskertu, ez? Hau aurkitu izana eta poztu. Eta, hortik abiapuntu, hortik sartu nintzen berriro ere ospitalera trasplante horri aurre egitera. Ongi atera zen? Bueno, arazo ugari edukin nituen nik trasplantearekin. Trasplantea onartzeko edo batez ere trasplantatu dizkizuen zelula horiek zure gorputza onartzeko, ez? Ez zure gorputza arrotz bezala sentitzeko. Ze hasiera batetan arrotz sentitzen badute, zure organoak atakatzen hasten dira. Eraso egiten diote edozein organori eta nik hor arazo asko eduki nituen eta luze joan da horregatik nire prozesua. Baina, azkenean lagun egin gara, ez? Lagun bihurtu gara Alemaniar honen zelulak eta nireak ja pakean daudela esango dezakegu. Eskuartean daukazu liburua, orain hitz egingo dugu liburuari buruz. Lehenbizi ikusiko dugu bideotxo bat liburu osongi azaltzen duena? Bai. Ikustago. Ustekabeko diagnosi batek xok egoeran uzten nau. Beldurra, ezinegona, eta tratamendu suntsitzailea. Bizitzeko irrikak nire mamuak uxatzen ditu. Leihotik kaleetan arnasten den antsietate eta estresaz jabetzen naizen bitartean.
Zertarako niri, hasten naiz galdezka, zergaitik niri errepikatu beharrean, eta maitasunarekin sendatzeko gai direnengan babesten naiz. Baina oztopoz betetako iraupen lasterketa honetan, bada beste ezinbesteko pausu bat, hezurmuineko trasplantea. Bizirik jarraitzeko emaile bat aurkitzea nahikoa izango ote da? Hortxe galdera, nahikoa izango ote da. Zer da liburu horrekin zabaldu nahi duzun mezua, Elordi? Bueno, liburu hau nik uste idatzi behar izan dudala nire kazetari izena dela edo komunikatzeko grin hori dela eta bi arrazoi nagusi izan ditut. Alde batetik nire ondoan egon diren guztiei eskerrak emateko modu bat izan da. Bai familia, bai lagunei, bai medikuei, denei ez. Eskerrak emateko izugarrizko beharra sentitzen nuen. Baita fundazio berari ere, niretzako emaila bilatzegatik, nire emaileari ere. Azkenean, bizi ditutan urte guzti hauek niretzako opari bat izan dira, eta pertsona guzti hauei esker nago ni hemen, ez? Eta bestalde batetik, iruditzen zait, ezjakintasun eta mitu faltso asko daudela, oraindik ere leuzemia eta hezurmuinari buruz, batez ere hezurmuina zer den, oraindik ere bizkar hezurmuinarekin nahasten da, eta horri ere argi pixkat eman nahi nion, hori plazaratu nahi nuen, eta hezurmuin emaile izatearen garrantzia ere azpimarratu nahi nuen. Eta horretarako uste dut idatzi dudala liburua. Niretzako ere terapia moduko bat izan da. Zuri ere lagundu izu, ez da? Bai, dena ateratzen. Zaila izan da, pixka bat berriro dena oroitzea, prozesu osoa oroitzea, baina egia da, kapitulu bat bukatzen nuen bakoitzan esaten nuela. Bukatu da, Elordi, hau, atzera gelditu da, eta listo, beste bat hasiko dugu. Eta orduan, bai, niretzako ere terapeutikoa izan da, baina hori ez, komunikatu behar horrek ere eraman nau hau idaztera. Eta horregatik hasi naiz baita hitzaldiak ematen, gaztei hitzaldiak ematen, hezurmuina zer den esplikatzeko eta emaile behar hori argiratzeko, ez? Ze azkenean Euskadi oso solidarioa da, organo ematen abangoardian dago mundu mailan, baina hezurmuinari dagokionez estatu mailan ere 8. postuan gaude. Orduan, nik hori ezjakintasunagatik dela uste dut, eta ezjakintasun horrek sortzen duen beldurragatik, ez? Irabazitako dirua Josep Carrera Fundazioarentzat izango da. Zu gainera ezagutu zenuen bera, ez da izan zenuen aukera? Bai, izan nuen aukera, 2018an elkarrizketatzeko aukera izan nuen. Elkarrizketa baino, bion arteko elkar topo egitea zen, ez? Azkenean leuzemia izan dugun bi pertsonen arteko elkarrizketa bat izan zen, eta Fundazioaren 30 urteurrena ospatzeko egin zen elkarrizketa bat izan zen, eta egia esan niretzako ere beste opari bat izan zen bera ezagutzea, bere eskuzabaltasuna bere begietan ere ikustea, eta berak 80. hamarkadan leuzemia izan zuen eta ezerezetik altxatu zuen fundazio hori, eta fundazio horri esker dugu estatu mailan emaileen erregistro bat, eta berari esker baita ikerkuntza asko eraman dira aurrera. Eta, bueno, nik uste dut gaixotasuna pasatzen dugun edonok badakigula ikerkuntzaren garrantziaz. Ikerkuntzari gabe ez dagoelako sendabiderik, eta ez da tratamendu hobegorik, eta geroz eta gehiago aurrera ateratzen garela gaixotasun honetatik, ikerkuntzari esker baita ere, eta beraz, liburu honetako dirua ikerkuntzara doa, Josep Carreras Fundaziora. Elordi, goari gara izketan, baina Maitanek ere zurekin hitz egin nahi du. Hartuko duzu tartetxo bat beretzat? Bai, noski, noa. Eskerrik asko zuei. Kaixo, Elordi, eskerrik asko hementxe goteagatik. Elordi, zein da egin dizuten galdera edo komentario edo mingarrien edo deserosoena, ez? Zure prozesu guzti hontan? Bada galdera bat eta liburuan ere agertzen dut min asko eman zidana, zen prozesu hauetan aldaketa fisikoak asko izaten dira. Eta gogorra da hori onartzea. Baina nik uste dut onarpen hortatik ikasten garela maitatzen eta maitasun hortatik eraldatzen garela pertsona bezala. Baina transplantearen ondoren badago medikamendu bat zure sistema immunea ahultzen duena
transplantea onartzeko, ez? Ziklosporina izena du medikamentu horrek, eta horrek eragiten du ilea ateratzea aurpegian. Begira. Aurpegian ile asko ateratzen zaizu eta da bizarra bezala, bizarra, bigotea, ile ateratzen zaizu kopetan ere bai. Eta orduan, nik buruan ez nuen ilerik, eta arpegian bai. Arpegian ile mordoan eukan, beltza gaina ateratzen da oso indartsua. Potentea, ez? Eta orduan nik pixu asko galdu nuen, erabat argalan egoen, praka guztiak gelditzen zitzaizkiten oso handi, eta gona luzak erabiltzen dituen. Orduan, nik gona luzekin ateratzen nintzen kalera, eta betaurrekoekin altzan gehiena estaltzen nintzen, baina gogoratzen naiz ume bat hurbildu zitzaidela egun batean eta esan zidala, baina zuzertzea, neska edo mutile? Eta niri hor lurjota utzi zidan. Bai, ez berak bera inozentzia guztiarekin esango zizunen ikusten zuna zalako, baino zu hori jasotzea, ez? Komentari hori jasotzea. Bai, zati niri ere kostatu egiten zitzaidan ispiluaren aurrean. Onarpen hori esan dezuna, ez? Onarpen hori, bai. Eta esaten nuen, eske ume honek bere inozentzia guztikin esan du, baina ikusten didaten pertsona guztik hori bera pentsatuko dute. Ispilu bezala egin zu momentu ordan, eta ispilua batzutan mingarria izan daiteke. Hemen, Elordi, zuri ikusita eta entzunda jarrera. Jarrerak, bai gaixotasun baten aurrean edo bizitzan orokorrean, batetik 10 zenbateko garrantzia du? Ba begira, ni ospitalean sartu nintzenen medikoak esan zidaten guk gurea egingo dugu, baina zuk zurea egin beharra daukazu. Eta hori jarrera da. Gurea 150 da, zurea beste 150. Eta nik uste 150 baino gehiago dela jarrera. Hemen Victor Cooperrek bera komentatzen du askotan ez, jakituria gehi abilezia horrek laguntzen digula, baino biderkatzen badezu jarrerakin, baiten dula guztia biderkatu. Jende asko kikideike jakituria asko bizitzan, edo izan dezakegu abilezia asko, baino jarrera ez bali madaukazu ez, situazio gaixotasun batzun aurrean, askotan jakituria guzti horrek ez dizu askotarako balio. Hemen, esan dezu, isolamendu gela horrek hitz egingo balu? Isolamendu gela horrek hitz egingo balu, esango luke hor sartu zen Elordi, ez zela hortik atera zen Elordi bezalakoa. Isolamendu gela hortan gauza asko gertatzen dira, eta zuk esan duzun bezala, burutik bihotzera bidea egiten da oso bizkor. Eta bihotzetik beti aurkitzen da gela horretatik ateratzeko edozein arrazoi. Eta momentu oso polita gertatzen dira gela horretan baita, esperientzia gogorra dela inungo dudarik ez dago, baina bihotzetik beti aurkitzen duzu esperientzia politetik tira egiteko aukera. Bai, hemen, Elordi, galdera bezala, hor balore aldaketa bat egoten da bizitzan, bihotzera pasatze hortan. Bai, dudarik gabe. Iruditzen zait, gizarte honetan oso presaka bizi garela, ez dugula ezertako denborarik. Komentatu dezu ez, bideoan zatitxo baten azaldu da. Eta hori da, bideoan ikusten den bezala, nik 6. pisu batetik ikusten nuen kalean zegoena, eta esaten nuen zertarako bizi gara hain bizkor. Ez dugu bizitza dastatzen, ez diogu balioa ematen benetan balioa daukaten gauzei eta pertsonei, gure inguruan ditugun pertsonei ere, ze gutxi esaten diegun maite zaituztet, nola kostatzen zaigun hori esatea ez. Eta bada idazle libanes batek esaten zuen esaldi bat niri asko gustatzen zaidana, dordokek erbiek baino gehiago dakite bideaz. Eta egia da, ez? Dordokek ikusten dituzte bihurgune guztiak, sentitzen dituzte bidean dauden aldaketa guztiak, eta hori da aldatu dena nigan, ez? Lehenago oso prestaka bizi nintzen, bizitza jan nahi horrek ere. Eta jan egiten gaitu azkenean. Bai, jan egin ninduen eta esan ninduen. Geldi hor. Ikasi dastatzen. Bai, ze gauza interesgarria esan dezunez, ospital barruan jende asko pentsanduko luke beraiek kanpoan bizitza gehiago dutela zu baino igual gela hortan, eta zu gela hortan konturatu zinen jende asko hor kanpoan bizitzarik ez zuela, ez? Hori da, bai. Ze bizitzaren paradoja hori. Momentu batean esan dezu, Elordi, heriotza gertu ikusten dala, nola izan zen hori zuretzako heriotza presente bizitzan jartzea? Heriotza bizitzan presente jartzea baita hori ematen dizu.
ikasten duzu bizitza benetan ze balio daukan benetan bizitzak, eta batez ere osasunak, ze pentsatzen dugu osasunak lagunduko digula zahar izaten garen arte, eta azkenen osasuna ere baita opari bat da, zaindu beharra daukagu, zetik ez gara konturatzen askotan egiten ditugun gauzakin gure osasunak kaltetzen ari garela, eta edozein momentutan osasunak esango dula ez dut hemen gehiago jarraitu nahi. Eta hori gabe ezin ditugu gauza asko. Hori gabe ez dago ezer, ez dago ezer. Liburua, ikasketa, ikasgai bezala esan dezu, zer ikasketa eman dizu liburu honek? Aipatzen aritu garenak, ez? Bihotzetik gehiago bizitzea, denbora gehiago gozatzea, gaur orain, ez? Orain, momentu hau. Ze askotan baita etorkizunerako planak egiten galtzen dugu denbora, edo hor galtzen gara, ez? Eta ez gara konturatzen etorkizunean pentsatzen ari garen bitartean, gaurkoa ez gara ari disfrutatzen. Oraina galtzen dugu. Eta orduan ikasi dut orainekoa bizitzen, eta konsienteki bizitzen, polikiago, lasaiago, eta gehiago dastatzen guzti hori, ez? Elordi benetan ikasketa ederra uzten diguzu, ez? Askotan ezer ez dugun hori, azten zaigun horrek, zuk esandakoarekin uste dut orainera ekartzen digula baloratzeko gauzak askoz ere gehiago. Mila esker eta pasa zaitezke berriro. Mila esker zuri, gero arte.